Arabia nintzen. Ez, bai, aurretikoa da. Eta gainera da, ez da, ez da. Eta da, hau, komunistak ari ziren Euskal Herrian kanpaina handi bat egiten jendea biltzen. Ze gerraren ondorenean desagertuta egon ziren, gero ja, etorrita zegoen movimentu kultural eta politiko eta sozial importante bat, etorrita zegoen, beraiek etzeuden, eta orduan sartu ziren, eta bilatzen zuten jendea. Eta gainera, euren politika zen, behar zela nolabait antifrankista guzien bildu eta elkarte bat. Eta orduan, ba, nerekin harremanetan jarri zen Francisco Zalakain. Tipo izugarri jatorra bat, komunista, komunista, 125%. Leningradoko defensan zauritua, errenka, errenka, ibiltzen zen, eta oz, jator, jator, jator. Bai, hortala, hemen gerran 17 urterek zilego ibili, gerra galdu eta ibiz egin, Errusiara joan eta segituen mundu gerran parte hartu, eta Leningradon, kainoi alemanek, zauritu eta kotitu bat. Bueno, euskalduna, eta... Bueno, eta horrek, inbitatu ninduenik, eta beste batzuk, Euskal Herritik, Finlandian egin zen bakearen aldeko Kongreso Internazional batera. Edan diferentzia modu bat, eta da, Euskal Herrian, bai Ricardo Arregi, Eusebio Osa, nolabait marxismora lerratu den jendea, eta ni ez naiz izan marxista inoiz, baina marxismora lerratu den jendean Txilardegik mehatxu bat ikusten zuen beti. Nik ez dut inoiz mehatxu bat ikusi, eta nire defekto bat da, eta oraintxe izango dizut, gero etorren ez hori ikustera. Txilardegik zeukan arrazoia, zergatik. Txilardegik ikusten zituen gauza hauek denak ez pentsamendu bezala, baizik erakunde edo organizazio bezala. Eta orduan, berak zuen, bai, eta berak arrazoia zuen, pentsamendu horrekin sortzen diren taldeak, nahita ez alderdi komunistan bukatu behar dute, ala egiten zuten. Edo beren kideetako batean, adarretako batean. Pentsamendu hori landuz ezin da, Euskal Herriko organizazio ezkertiar bat sortu. Ze, pentsamendu hori gaur monopolioa daukan organizazio, ja,